Arratsalde on denoi, ongi etorri. Orain, ikusi zuen, sartu gara kale jira bat jotzen, biribilketa bat. Eta biribilketa horrek izena du Urte Berri Goiza. Urte Berri Goiza. Jose Ansorena Elizei egin zuen, Hernaniko txistulariak, eta Urte Berri Goizako propio bintzen. Oinik ere, urteroan jotzen dute, guk ere urte askotan jotzen genuen Donostian. Eta ez da mundu guztiak dut, baina bereziki hauten Donostiarentzat aipatzeko izango da urte berria 2016 Donostia kultura hori atzen utziko dugu eta halako liberazio bat izango dugu. Orduan horrein joko ditugu hiru piezako eskor. Hiru piezako eskor egu berri giroko neurri batean. Aurrenekoa Luis Iruarrizadak egin zuen baserrietako olerki ituna. Jaiotzetan askotan jartzen da baserri bat, Iruarrizaren anaiak ziren 6 anai, baina izan da 9 anai arreba ziren. 7 anai eta 2 izan. Baina 6 klaretian osatu ziren, eta 6ak musikariak ziren. Eta baserri batekoa ziren, Igorreko baserri batekoa, baserritarako. Eta egin zuen baserriko baserriaren olerki ituna. Gero joko dugu bilantziko bat, natziko txik bat, ez da ezaguna, bilantzikoa ira daukana, eta gero, egu berritan ere, beste festa bada, erregen festa bat. Erregen inguruan kantatzen diren euskal doinuekin, eta horretan, erregea datuz.
Honen bestez, bukatu dugu lehendabiziko partea, eta orain, zengo digu, urreratzeko Agorreta Musika Eskolako kuadrilari, kuadrilla kantariari, eurekin 3 abestitxo ingo ditugu. 3 abesti, 2 behintzat oso ezagunak, Txarmangarria zera, Dauso zuria, eta hirugarrena, Sua. Ikusi duzu eta den aldaketatxo bat egin digula. Jori Irazoki Ionate teklatua neon da, baina zuzentzera dator. Talde hau presatzen duena Marta Uruñuela da. Hor dago, baina berak ez du dirigituko, baizik eta Jori Irazokik. Bai hau, eta baita gero, mendi abesbatzarekin batera eko legun partea ere. Torun jagoa, gure mutil denetarako, tekladura pasaremo.
Itzuliko dira geroago noski, horretako neskamutilak, baina orain, gain neskamutil ez diran, mendea ez batzako kidea erratu zela. Salba, martxak. Nolako bezbat handia duen Donestebek, Benetan, herri txikitea, baina kantarako zaletasun handia duena nonbait. Aurreneko 3 abestiak ez daude zuzenean, eguberriarekin lotuta. Aritza da, gertakitzarrean, neskatx ederra, begizabala da aurrenekoa. Ixusen ingurutako abestia da. Neskatx ederra begizabala. Nahi duen ezkontzeko kaballerua, baina ez da posible izango hori tema bada Euskal Abesetan asko gertzen dena. Xabin Sarasuak berriro ere, egokitu zuen abesbatzarako. Jarraian oso abesti ezaguna. Horrengo urtean, izango dira, ez da nago, kontratzen zituzten, bai. Horrean, gara hori urte, ere soinka sortu zala, ere soinka izan zen, gerra garaian, Euskal Gobernuak, Antonio Agirrek, egin zuen mugimendu bat Euskal dantzak eta abestiak erakusteko munduan. Eta hor, Gabriel Raizolak aprobetxatu zuen Europako doinu bat zehazka abestia sortzeko, Claudio Sagartzazuren doinuekin. Hemen izango dugu, oso ezaguna da ikusiko duzuen, Magnolia bestegia bakarrekoa da danik. Eta, hirugarrena izango da, oinaz ez, nire kontu, hartu zuen doinu famatu hori, nigo aditut bortuetan eta Donostiak hartu zuen eta Preludio bihurtu zuen, triste, baina konpentsatzeko lotu diogu aldu den gizonik ez, neskamutin arteko txantxazko abestia.
orain bai, sartuko gara Gabonetako abesti berezkoetan. Lehendabizikoa Aritza Darrean, dio kantak, Aritza Darrean, kulendrina dantzan. Kulendrina, zakit hemen esatu zu, ainara, erdeaz golondrina, kulendrina dantzan, gira prestatzeko. Belengo batean, hau, zoragarria, aingeroen artean dago. Eta oso duño, ezaguna intzan hau, Jesus Guridik erabilizuelako bere 10 melodías baskasen sartzeko. Lotuta dago, Katxalin, komenturari Juan Meskaren despedida abestia da hori, Katxalin. Azken eukaguna da eta goazen guztiok dantzara. Gero, Euskal Bilantziko edarrenetako bat, Virginia Maite, oso, edarra gotzona guriztia, egindako almotzazioan, eta hirugarrena, hemen gure artean nengo da, Fernando, hemen ikusten dut, Fernando, Federico, barkatu, Federico. Bueno, Federico Moreno Torroban, egindako bilantziko bat.
Programan ez dauden aurre, badakizu beti obratxo pare bat jartzen dela, badatozela agorretako aurrak, festa bukatu behar dugu, denon artean, eta eguberritako bi abesti sonatu honetako kantatuko ditugu. Mundu zabalean, kantatzen den Adeste Fideles, euskera Zatozte Kristauak, Manuel Lekona zanak egindako hitzekin, eta euskaldunen artean hain maitea den, ator, mutin, neska, emakume, gizon, umetxu, etxera, danak datozela etxera, egun hauetan.